Saioa, nik esango nuke primizia badala, seguramente arazoak izango ditugu gauza martxan jartzeko, baina eta mintzamena lantzeko gidaliburua. Gurekin Olatz eta Josune, eta igual zuei galdera bat. Orain arte beti egon sarie errutina lantzen, sekuentzia didaktiko lantzen, ikerlariak sarie eta hor dago Tolosako esperientzia eta bar, baina orain heltzen sarie gidaliburu batekin. Zein da liburuaren izaera eta funtza? Nondik datorren liburu hau? Zer eskainiko duzue liburu horrekin? Bueno, zuena da hitza. Kaixo, egun on guztiori, egun on Ana, eta egun on maikide guztiori. Eskerrik asko ezertan asterako Ulibarri programan, ekipo sendo baten zaudeten taldekide guztiei, eta nola ez eskerrik asko gainerako guztiei. Gaur, torria urduri. Bueno. Gu gaur etorri gara urduri. Bestak beste, horren beste jendereri aurkezpen bat egiten ohituak ezkaudelako, eta bigarrenik, ba guretzat, demora luzean, ba emozio eta alkarritz egite eta lanketa handia eskatu digun baliburutxo bat atera dalako. Zehazki ahozko komunikazio irakastea, norabide bat ahozko hizkuntzaren argitan. Soziolinguistika klusterretik gatoz gu, eta gure lan ildotako bat da soziolinguistika eta ahozko hizkuntzaren irakaskuntza elkarrekin batuz, ikerketa sustatzea, eta maila horretan jasotako ezagutza berriak berriz ere itzultzea eskoletara eta irakasleen gana. Eta bide horretan, banak esan duen bezala, askotan ikerketa ezberdinak burutu izan ditugu, edo burutzen ari gera oraindik orain ere, eta formazioak eman ere bai, irale bidez, hitzaldiak, bueno, formazio mota askotarikoak, eta tarte horretan askotan ikusten genuen behar izan handi bat, kontatzen genuen hori guztia eta esplikatzen genuen hori guztia jasotzekoa, ez? Goizean maians adituak esan digu, ez? Ez gaudela ohituta jasotako ezagutza hori idazten, kuadernotan jasotzen gero bestei transmititzeko. Eta borondate horrekin, genuen gogo bat, behin eta berriz ahoz esandako hori edo bideoz grabatutako hori, maila batean behintzat, ez oso osoki, baina maila batean paperera pasatzeko. Paperera pasatzeko eta zuei berriz itzultzeko. Hemen zuen ezagutza dago, edo zuen ezagutzatik jasotako ideia antolatuak. Eta horregatik, gure buruari jarri genion erronka, oinarrituta 2010 eta 2014an Tolosako ikastetxe guztietan egin genuen ikerketa batean. Ikerketari deitu genion Tolosa ahozko laborategia. Lau urteren buruan, Tolosako hiru ikastetxetan aritu ginen ikerketan, eta aipatu ingo ditutik ikastetxeak guretzat garrantzitsuak izan zirelako, eta bertako irakasleen ekarpenetatik asko ikasi genuelako, besteak beste, Laskorain ikastola, Hirukide ikastetxea, eta horixe BHI, ikastola, Kristau Eskola, eta Eskola Publikoa, Institutua. Bueno, lau urteietan, derrigorrezko bigarren hezkuntzan, hizkuntza eta euskara irakasleekin lanean aritu ginen, eta gure buruan zegoena zen, eskoletan ahozko hizkuntza lantzeko material egoki bat nahi genuen topatu edo metodologia zorroztu, eta eraberean irakaslearen ekarpenak nolakoa beharko lukeen, edo bere eskuartzeak nolakoa beharko lukeen aztertu nahi genuen, eta hildorretatik ikerketa gauzatu, eta ondorio jakin batzutara iritsi ginean. Bien bitartean, formazio ematen jarraitu genuen, eta formazio horietatik, Tolosako ikerketa horretatik, jasotako ezagutza modu batean antolatu bat da gaur
ekarri dizueguna. Eta alderdi horretatik, ba, Olatzek esplikatuko dizkugu pixka bat bere egitura, nola dagoen antolatuta, zer kontatzen den. Bai. Vale. Eskerrik asko, Josune. Josunek esan duen bezala, gidaliburuaren egiteko nagusia, ezakitu ondo entzuten zaio. Bai. Gidaliburuaren egiteko nagusia da, bueno, ba ahozko hizkuntzan irakaskuntzan murgildu nahi duen horri, proposamen praktiko bat eskaintzea, bai. Eta horretarako liburua, ba bi ataletan banatu da, bai, bi atal nagusi ditu. Lehenengo atalean ahozko hizkuntzari buruzko datuak eta ahozko hizkuntzari buruzko edukiak jasotzen dira, eta bigarren atalean Josunek esan bezala, ba, Tolosako proiektu hortatik, Tolosako laborategia izena daukana, bertarako sortu ziren bi material didaktiko, bi sekuentzia didaktiko aurkeztu dira bigarren atalean. Material didaktiko horiek sortu ziren, praktikan jarri ziren, implementatu egin ziren, eta oso osorik daude gidaliburu honetan. Lehenengo atalak gehiago daukan arren azalpenetik edo teoriatik oso izera praktiko duen gidaliburua, edo behintzat hori izan da helburu nagusietako bat, bai? Gidaliburuan lehenengo atal hortan aurkituko ditugu irudiak, aurkituko ditugu taulak, aurkituko dugu baita ere, ba, irakurleak tarte bat hartu eta idazteko ariketak. Pentsatuta dago liburu hori informazioa jaso, bai, baino informazioa jasotzeaz gain, bueno, ba, pentsatzeko ariketak, gogoetatzeko, erabakiak hartzeko dinamikak proposatzen dira, bakarka, taldean, lankuaderno moduan edo aurkeztu nahi izan da. Zenbait kasutan, ariketa konkretuak praktikan jartzera proposatzen zaizue, eta ondoren, hortik jasotako, ba, gogoetak edo ateratako ondorioak konpartitzera. Egina dago neurri batean, bai, da norberak tamaina hartzeko modukoa, bai, ez da inundik inorare gidaliburu itxi bat, bai. Orduan, bueno, adibide moduan, ez dakit ikusiko den, baina, bueno, bestelare jasoko duzu eta ikusiko duzu, ariketa moduan lehenengo atal hontan, ba, bueno, zer egiten dugu hitz egiteko garaian. Hau ariketa praktiko bada, eta irakurleari proposatzen zaio egoera komunikatibo bat, eta identifikatzea edo irudikatzea egoera komunikatibo horretan, kasu hontan bilera bada, bilera aurretik zer gertatzen den, bai, auzo komunikazio lotuta, zer antolatu behar dugun, bileran bertan zer gertatzen den, eta bilera ondoren. Hau da, jakin nahi da azken batean ze eraiketa kognitibo, ze prozesamendu behar duen auzko hizkuntzaren diskurs horrek, ez da soilik hitz egiten dugun momentu horretan, ez da, baizik eta aurretik datorren kontu bada, eta ariketa honen helburutako bada, irakurlak berak ariketa hori eta identifikatzea, eta identifikazio hortatik ikustea ikasleengan orduan guk zer landu beharko dugu edo ze behar izango dituzte, bai? Eta horri begira erabakiak hartzeko. Bueno, naiz gehiago luzatuko adibidea, baino hortxe duzue. Bueno, bigarren atal bat eskaintzen zaio bereziki, ba, Tolosako laborategiari, bai. Bertatik laborategi hortatik jasotako informazioa biltzen da. Bost praktika on identifikatu ziren, eta praktika bakoitza azaldu egiten da, garatu egin da gidaliburuan, eta praktika bakoitzaren ondoren beti ikerketako datuak eman dira, eta baita ere aholkuak, bai? Datuen arabera ze aholku eskaintzen diren irakurlearentzat. Azkar-azkar irakurriko ditugu, bueno, lehenengoa ikaslea jartzen du erdigunean, ikaslei lotutakoa da lehenengo praktika ona, bigarrena soziolinguistika, behar beharrezkoa eta etengabe gidaliburu osoan agertuko zaiguna, ez modu teorikoan, baizik eta modu praktikoan, ariketa konkretuekin, galdera konkretuekin. Hirugarrena ikastetxeko kurrikuluma, eskuliburuak, bueno, gaur puri-purian ditugu gai hauek, ez da, hiei begira ere, bai, adibide konkretuak,
zer hartzen da kontuan, zerrez, diagnostiko bat egiterakoan nundik hasiko gara, ze proposamen egiten den. Hirugarrenik, bueno, irakaslaren esku hartzean, bai, irakaslak bereziki zer egin dezake ahozkoaren erabilera, bueno, ba, kalitatean eta kantitatean eragiteko, bai, estrategiak, hizkuntza, bueno, estrategiak eta azkenik baliabideak. Azkeneko atal honetan baliabidetan hor bereziki atal horretan esplikatzen da, bueno, Suitzatik datorren metodologia, sekuentzia aktikoa, dagoeneko aipatu dugu eta ziurrenik ezagutuko duzue, eta horren inguruko ba egitura eta informazioa ematen da. Eta orain, bueno, jarraian Josunek esplikatuko dizue, ba, bueno, honi lotuta ahozko hizkuntzaren lanketarako muinatzat edo bueno, zentrotzat hartzen dugun ideia edo bideak. Bai, olatzek esan da bezala, Tolosako laborategian egin zan ikerketaren ondoren, ba, bost praktika on identifikatu genituen, eta praktika bakoitzaren ba, alderdi teorikoa eta alderdi praktikoa banatu ditugu ba, kapitulu bakoitzean, eta tartean ba, guk osatu genuen ba, ahozko hizkuntza lantzeko eskema bat dago muinean, eta, bueno, irutu zaigu zuentzat interesgarri izan daitekela eta modu laburrean ba, azalpen txiki bat ematea. Azken, liburuaren muina da hau, edo bihotza esango genuke, nunda esaten dan zein momentu izan daitezken egokienak ahozko hizkuntza lantzeko, ez? Guk banatzen ditugu hiru unetan deitzen diogunak, une autonomoak, ezkerran dituzuenak, nunda momentu jakin batzuetan irakasleak autu bat hartzen du, 5 minutuko tartea edo 10 minutuko tartea, ba hizkuntza jolas bat egiteko edo jarduera jakin bat egiteko, ba berariaz fokua jartzen zaiona ahozko hizkuntzari. Modu autonomoak horri deitzen diogu eta maila autonomoan ahozko hizkuntza lantzeko jarduera batzuk proposatzen dira liburuan. 20 bat jarduera badaude liburuan bertan zehaztuta eta nahi izateraz aukera ematen du zuek ere sortzeko, horri segituz, horri sortzeko. Bigarren aukera da modu gidatuan ahozko hizkuntza lantzeko modu gidatuan ditugun aukerak. Bat olatzek aipatu du sekuentzia didaktikoen bitartez, alegia ahozko hizkuntza lantzeko ba zerbait planifikatua gauzatuz, material bat sortuz, bai? Bukaeran helburu komunikatibo bat jarriz, posible da, pixkanaka, ba, ikaslei laguntzea, azalpen zientifiko bat ematen, edo eztabaidan parte hartzen, edo elkarrizketa informala garatzen, edo, ba, edo zein testu genero lantzen. Hori izango litzake aukera bat, beste aukera bada, errutinen bidez ahozko hizkuntza lantzea, alegia guri egunero errepikatzen zaizkigun egoera horiek, adibidez, gelako sarrera, edo saioaren amaiera, edo saioan bertan zer egingo degunaren kontak eta edo azalpena, edo eztabaida momentu bat, nunda hori kudeatzea dagokigun, edo talde kooperatibotan jartzen ditugunean ba, gertatzen den kontsigna baten garapena, edo zalantza bat sortzen denean hori nola argitu behar degunaren gaineko ba, azalpenaren kudeaketa edo ezagutzaren kudeaketa modu ezberdinak, horiek egunero errepikatzen zaizkigu, edo ia egunero errepikatzen zaizkigu gelan. Ba, horiek posible da irakaste objektu bihurtzea, hizkuntzaren objektu bihurtzea. Kaiansek esan da bezala, murgiltze eredu baten gaude ia denok de ereduan. Eta badagokigu euskeraz ez ezik, euskara irakastea gauden arlo horretan edo gabiltzan horretan, ez? Eta guk uste dugu behintzat errutinen metodologiak asko lagundu lezakela horretan. Eta hori nola egiten den, ze poso omean barko liraken, ere esplikatzen dugu ba, gure gidali buru horretan. Hirugarren aukera da, denontzat horren ezaguna den genero berezituen bidez, bersoa landuz, antzerkia landuz, kontaketa landuz, poesia, olarkiak, ez dira bakarrik aurrezkuntzarako, denontza dira, heldu hori ere gustatzen zaizkigu eta horiek irakatsiz ere ba, ahozko hizkuntzan trebatzen ditugu ikasleak eta planifikatu dezakegu hori. Bai? Hiru gai horiek planifikatu ditzakegu eta bihurtu ditzakegu ebaluazio iturri ere.
Eta hirugarren multzoa da egoera asketan egin genezakena. Lehen olatzek esan du, irakaslearen esku hartzea. Guk gelan sartu edo ikaslekin harremanetan jartze geran momentutik, ba, gure saioa bukatzeraino nola kudeatzen dugu gela, nola kudeatzen ditugu espazioak, nola pertsonak, zer egiten dugu guk, beraiek gero eta hobeto hitz egin dezaten, gero eta gehiago hitz egin dezaten, beraiek argumentatzeko tresnak izan ditzaten, gure esku hartzei buruzko beste atal orokor badago, eta hori egoera asketan bakokatzen dugu. Hori da pixka bat, esango nukena, liburuaren muina handietako bat. Hori da, eta horrekin lotuta, ba, esan bezala, lehenengo zatian amaiera aldera, 20 jarduera jaso dira, ahozko hizkuntzaren alderdi ezberdinak lantzeko 20 jarduera, jolas, dinamika, froga, esperientzia, hemen adibide bat ekarri dugu, guztiok jarraitzen dute txantilloi hau, guztietan zeuzer ezberdina landu baiteke, izan daiteke ba, alderdi morfosintaktikoa, izan daiteke gorputza irazpena, entonazioa, kasu honetan ba, arnasketa eta gorputzaren kontzientzia. Ekarri zuego adibide moduan, ez dugu irakurriko bere horretan, baino jakin dezazuen, ba, 20 jarduera hauetan guztietan eskema hau jarraitu degula, ez da? Zer den, definizioa, edo ariketa hori zer den, helburua, edo zeintzuk izan daitezken helburu, zertarakoa, zertarakoak askota, ez dauka zertarako bakarra izan berrik, taldekatzea, aukerak ematen dira, ze material beharko dugun, jarduera hori egiteko, materialen bat behar baldin bada, eta ondoren ekintza, bai, ekintza bera deskribatzen da, askotan aukerak ematen dira aldatzeko, eta proposatzen da baz, irakurlak ere aldaketak egin ditzan. Eta amaieran aholkuak beti, aholkuetan jaso dugu batez ere non uste dugun jarri behar dela fokua edo ariketa honek batez ere zertan uste dugun lagunduko duela ahozkoaren lanketan, bai? Eta, bueno, aurrera ginez, amaitzeko esan bezala, bikarren atalan, bi sekuentzia didaktiko txertatu dira, Tolosako laborategian hortarako sortu eta implementatu direnak, frogatu egin dira, aldaketak intzir momentuan, eta, bueno, hemen dago emaitzetako bat, lehenengoa irriterapia, bai, umorezko sekuentzia didaktiko bat, umorea lantzeko eta ahoz umorea egiteko, DBH laugarren mailarako, eta, bueno, jakin dezazuen, sekuentzia didaktikoetan beti dagoela irakaslearentzako gidaliburua eta ikaslearentzako liburuare, bai, bai. Irakasleanak ba, aparteko harrak ditu, edo erantzunak, edo dena helakoak. Ta adibide moduan, bueno, ba, horritxo bat adibide bat hartu dugu, ba, egituraren lanketa, bueno, mamian umore kolpea, bai. Nola, zer da umore kolpea, zer nola lortzen dugu umorea, ze baliabide daude, horri buruz ematen zain azalpen txiki bat, eta horrekin ariketa bat proposatzen zaie, ba, entzun, transkribatuta dituzte eredu batzuk, eta ikaslekin landu behar da, ba, umore kolpe hori nola eman den, eta ze baliabide erabili dituen, kasu honetan umore gileak, ez da? Ondoren horren gainean, lanketa egiten identifikazio lan bat, ikusi zein den baliabidea, eta gero ikasleak bere era ekartzeko, ez? Ikusiko zuen bezala, eredu asko eta asko agertzen dira sekuentzia aktikoetan, ba, uste gulako hori funtsetako bat ere badela, ez da, ereduak eta alden aurren ikusentzunezkoak agertzea. Bueno, eta bigarrena, elkarrizketan, hitzak berak ala dio, elkarrizketara bidratutako sekuentzia aktiko bada, DBH lehenengo mailarako kasu honetan, eta, bueno, ba, pixkate laburrexagoa da aurrekoa baino, hemen ere irakasle eta ikasleantzako gidaliburua dago, eta, bueno, ba, adibide konkretu bat ekartze aldera, ba, esaterako elkarrezketan egiturak, ba, eredu batzuk jarriko zaizkio ikaslari, eta identifikatu beharko dute marrazkiekin lotu ba, ze elkarrezketa mota denez. Bakigu elkarrezketak sortu daitezkela egitura, bueno, elkarrezketa formalak, informalak, egitura ezberdinekoak dira, ez da? Ba, horre lotuta eredu bat jarri, horren identifikazioa egin, eta, bueno, gero ariketa bat dago horri lotuta ere bai. Askotan izaten da eredu eman, da gero ba, ikasleak
hortan jarri, ez, ikasleak batez ere ikasleengan zentratzen den sekuentzia didaktikoa. Eta bueno, hori. Bai, bueno, guk gure laborategian 8 sekuentzia didaktiko diseinatu genitun, proban jarri eta hobekuntzak bideratu. Ba, liburuan erabaki genuen 2 sekuentzia didaktiko argitaratzea eta besteak, ba bueno, etorkizuna ikusiko dugu, argitaratuko ditugun, ez ditugun edo beste modu baten zabalduko ditugun edo dena delakoa. Edo zer dela ere, hauxe da liburua. Eskola guztietan banatuko du hezkuntza sailak, ez? Baita ere berritzegunetan, beraz laister, pentsatzen dugu eskura izango duzuela. Eta horrez gain, esan didate, salgai ere jarriko dela, ba, nahi duenak ere eskuratu nahiko balu. Bai, eta amaitzeko labur-labur, ja, dekari digute. Tolosako esperientzian oinarritutako gidaliburua da batez ere, baina esan, ba, bueno, jarraitzen degula esperientzia hori, ba, polki metatzen, eta neurrian datean zuei eskerre garatzen, ba, zue gabe guretzako ezinezkoa delako ikerketa egitea, eta, bueno, jakin dezazuen momentu honetan, ba, Bergaran Berbekin proiektua gabiltzala, ikusi dut hemen aurpegi batzuk proiektuan daudenak. Bizkaialdean ere bai beste 2 ikastetxetan ari gara, eta bueno, guztietan ahozko hizkuntzaren inguruko ikerketak dira, kasu batzutan materialan zentratuta, bestatzutan irakaslan esku hartzean, edo esaterako Zumaia eta Azpeitian bezala, ba, itanoa lantzeko, bai, ika lantzeko egitasmoak ditugu abian. Eta Josunek esan bezala, ba, bueno, irale bidez eta beste, ba, udako ikastaroen bidez, poliki-poliki saiatzen gara ikerketatik jasotzen dugun hori gero zuei plazaratzen. Zaremo, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko Josune eta Olatz. Ta dagoeneko bigarren txanpa bukatu egin da, eta orain Iñaki ikuste dut esan behar digula, zerutan bueltatu behar garen, eta bar, eta bar.